Bueno, nik esango nuke gaztetarik edo nerabezarotik, ez? Hombre, nik uste talde batetik arrazoiei buruz galdetzerakoan, seguru asko alde batetik irakurlean nintzelako, oso irakurlean nintzelako, eta hori da, nik uste lehenengo baldintza gero idazle bihurtzeko, azken finean hori, idazle bat ez da irakurle bat baina hori, pixkat lotxa galdu egin duena igual, ez? Eta ero, imaginatzen dut ere badula zer ikusirik, futbolean jolasten txarra izatea oso txarra, eta baita ligatzen ere nahiko txarra izatea, ez? Orduan, en fin, dira alako, nik uste direla hiru gauza horiek eraman ditutenak hori, nera bezaroan idaztera, ez? Eta, bueno, orduzkeroztik jarraitu izan dute batez ere ipuinak idazten. Bai, saiatzen naiz nolabait ipuinaren hasiera eta batez ere bukaera oso argi izaten, ez? Hau da, beti dago zerbait piztu egiten dizune ideia, baina, nolabait pizkunde horiek oso ohikoak dira edo oso sarri ematen dira, baina gero horietatik ez da beti ipuin bat ateratzen, ez? Hori, daukazun piztu zaizun txinparta hori, hasten denean hor barruan edo batzuetan ere hartzen ditute apunteak, ez kaileratxo batean, eta ikusten dudanean hortik ipuin bat, fikzio eraginkor bat atera daitekela, orduan hasten naiz idazten, ez? Oso gutxitan hasten naiz, oso ideia argi bat izan gabe norantza joango da. Normalan ipuin horiek ez dira inonak izaten, ez? Eta alde horretatik agian ezberdina da novela batetik, zeinetan, bueno, nik uste gauzak oso argi izatea ere ondo dagoela, baina, en fin, ez nora eramango zaituen ez jakiteak agian ez dauka horren beste garrantzia hasiera batean behintzat, ez? Ipuingintza hain genero zirkularra eta bapatekoa eta motza denez nik uste dut behintzat hasiera eta amaiera argi izatea nahiko importantea dela. Bueno, gehien gustatzen zaizuna da bukatzen dezunean, nik uste dut, ez? Bukatzen dezunean eta produktuarekin geratzen zarenean hori pixka bat ase, ez? Nolabait esateko, ez? Nik uste momentu hori dela eta batez ere norbaitek irakurri eta esate dizunean, bueno, ondo dago, honek funtzionatzen du, ez? Nik uste une hori dela, seguru asko, gozogarriena. Egia da, ideia hon bat daukazula pentsatzen dezunean, momentu hori ondo dago, baina gero ideia hori zapuztu daiteke idazketa prozesuan zehar, beraz ez da agian horren importantea, ez? Eta gutxien gustatzen zaidana, nik esango nuke, bueno, esperientzia desente daukadalako alde horretan dela itzulpen prozesua. Normalean nik neure testuak itzuli egiten ditut, dela euskeratik gaztelaniara, euskeraz idazten ditudanean, dela gaztelaniatik euskerara, alrebez egin dudanean, kasu biak daude. Eta itzulpenarena da, orain arte niri gehien edo kostatu intzain zaidana, edo izerdi gehien bota dudana horrekin, ez? Ze batzutan hori, ari zai itzultzen ipuin bat, igual duela 5 edo 6 urte idatzi dezuna, eta konturatzen zera agian ez dela zupentsatzen zenuna bezainona, zuzentzeko gogoa sartzen zaizu, niretzat nahiko prozesu mingarria izan da kasu batzuetan, nahiz eta onartu behar dudan, azkeneko aldia horri ekin dio dela, ez du dela horren gaizki pasatu, baina historikoki nik uste okerren gogoratzen dudan garaia hori zenentzako sormen prozesoren parte bada, horri baten itzulpena, ez, hori izango litzateke. Nik ez nuke esango guztiz berria denik inoiz, ez? Baina bai, egin dut, aldatu ditut gauzak eta batzutan ez izugarri radikalki, baina, ipuin bat edo bestean iritsi naiz bukaera aldatzera, ez, itzulpenean. Eta, hori oso larria da ipuin batean, ez, ipuinaren arkitekturaren zutabetako bada bukaera, ez. Beraz, azkenean, norberak itzultzen duenean, ez du benetan itzulpen bat egiten, alde horretatik itzultzaileak egon daitezke
oso lasai, autoitzultzen dugun idazleok ez diogu konpetentziarik egiten, guk ez ditugu egiten itzulpenak, egiten ditugu bertsioak, ez. Eta bai, bertsioak direla nik oso argi daukat, eta gaina, potestade osoa daukazu horrela jokatzeko testua zurea den neurrian, ez. Bueno, nik uste dut arrazoi asko daudela, ez. Bueno, alde batetik, hau da, gaztelania euskera bezain erea da, ez? Izan ere, gaztelania nire ama hizkuntza da, ez? Eta alde horretatik, nik uste eta esperientzia ere izan dut, beste norbaitek egin didanean itzulpena, ez? Hau da, nik sufritu egiten dut, ez dudalako bestearen itzulpenean nire ahotsa aurkitzen, ez? Gaztelania ere badaukat ahotsu bat, ez? Orduan alde batetik ez da mesfidantza, ez? Egin dizkidate itzulpen onak, ez? Inoiz Angel Errok eta egin dizkidanak bezalakoak, ez? Baina, bueno, zailagoa egiten zain neure ahots propio aurkitzea bertan, ez? Eta gero, bueno, badago alde praktiko bat nahi baldin badezu, eta da, azken finean, batez ere Espainiar merkaturako itzultzen dezunean, norberak itzultzea, merkeago ateratzen zaiola argitaletxeari, zerak, ez, itzultzaile bat kontratatzea baino, ez. Eta alde horretatik, batzutan ordaintzen dizute itzulpena, beste batzutan ez, beraz, alde horretatik badu ere alde nahi baldin badezu praktikoa, baina nik uste dut dela batez ere hizkuntza oso ondo ezagutzen dezulako. Eta orduan, nik arazo hori ez dut ingelesarekin edo rumanierarekin, ez, kasu horretan fidatu itetzea eta kitxo, ez, baina gaztelanian nerea da, ez. Bueno, harreman hori nik uste ezinbestekoa dela, ez, batek ez du irakurle estatusa uzten beste norbaitentzako idazten duen arte, beraz irakurle alde horretatik elementu funtseskoa da, ez, idazle izateko. Nik norberarengan idazten dutenak ez ditut idazle konsideratzen azkenean irakurleak dira, beren testuen irakurle soilak, ez. Orduan, bueno, nik uste importantea dela, ez, irakurlea. Eta harreman horretan, bueno, de momentu gozoak, ez, esate dizutenean zenbat gustatzen zaien lana, eta gaziak, ez, esate dizutenean, ipuinak ez dira konbentzitu, nik denetik izan du, baina, bueno, alde horretatik alik eta kiroltasun gehienarekin hartu behar da, bai bata bai bestea, ez, zeren, bueno, ezken finean hori, plazaratu egiten dezunean testua jazta uzten dio erabat zurea izateari, ez, eta alde horretatik, bueno, nolabait demandak, ez, eskariak nola hartzen duen, bere garrantzia dauka. Hau da, irakurlentzat idazten dugu, baina bestalde nik uste ez dela ere gehiegi, hau da, nolabait polo horri eman bartzaio garrantzia, baina ez erabatekoa, ez, hau da, nik uste dut ze batzutan gertatzen da, ez degula idatzi behar helburua irakurlearengan guztiz jarrita, ez, hau da, atsegin emateko idaztea, niri hori ere iruditzen zait baduela bere alde arriskutsua, ez, atsegin emateko idaztea. Lehenengo ni neu geratu behar naiz pixka bat horrekin ase edo erdi ase, ez. Eta gero dauzkazu konfiantzazko irakurle batzuk, normalean nahiko hurbilekoak, baina hurbilekoak izanik ez dira ere zure testuekin izan behar konplaziente egiak, ez hau da, komeni da ere pixka bat gogorrak izatea zure testuarekin, zeren, bueno, ni idazketa prozesuan iruditzen zaite hor zuzenketa oso importantea dela, eta hor konfiantzazko irakurleak edo irakurleek hor hartzen dute partez. Eta hortik aurrera ja inkognita da, ez? Eta, bueno, hori ezin zea sartu, ez? Hombre, esate dizutenean horrek balio diezakezu hobetzeko hurrengoan esaten dizkizuten gauzak, eta
ez nuke esango ardurarik ez didala, badit, ez? Baina hori, lehen esaten nuena, ez dut uste, hau da, nolabait hori, atsegin hori bilatu behar degunik aktiboki, ez? Batzutan nahi zuzen ere, kontrako erreakzio bat bilatze ere izan daiteke literaturaren helburu bat, ez? Bueno, gaur egun nire ohiko sorrera hizkuntza da, ez? Bietan idazten dut, baina batez ere idazten dut euskeraz. Eroso sentituko ez banintze nuke, hau da, hor muga bat ikusiko banu ez nuke egingo, nintzateke saiatuko, ez? Baina, bueno, nik uste dut, niretzako da ere ikasketa prozesu bat, ez? Irakurketa den bezala, idazketa ere ikasketa prozesu bat da, hizkuntzarekin, ideiekin, komunikatu nahi desun horrekin, eta, bueno, nola gauzak deskubritzen joatea idazten desun bitartean iruditzen zait importanteak, pixka kursia. Da, baina, bueno, esan nahi ideia hori litzateke, naiz eta agian modu prosaikoa batean ere esan genezakeen, ez? Baina, bueno, euskeraz idaztea momentu honetan eretzat nahiko ohiko eta eguneroko gauza bat bihurtu egin da, ez hau da, ohitura bat bihurtu egin da, eta, bueno, nik uste ohiturak onak baldin badira gorde egin behar diren gauza batzuk direla. Hombre, saiatzeko, ez? Hau da, lehen aipatu dizu dena, ikasketa prozesu bat da dena oroar, eta nik uste dut euskararenak satisfakzio handiak eman ditzazkela, ez? Hau da, ni literatura da hobekien ezagutzen dudana, eta nik uste dut altxor batzu daudela. Evidenteki euskal literaturan aurkituko duten oro ez da ona, beti da portzentai txiki bat literatura guztietan bezala, ez? Androfalismo hori batez ere, Durango osteetan eta zabaltzen den hori, pixka bat nabartu egin behar da, ez? Baina nik uste dut hori egiten den produkzio guztiaren barruan badagoela portzentai bat, beti txikia, baina merezi duena ezagutzea eta euskara ezagutu gabe galdu egingo genukela, eta gero, gure lurran eta gure inguruan ez hitz egiten den eta bizi den hizkuntza da, ez? Orduan alde horretatik, nik uste dut pena bat dela parte hori galtzea, ez? Nik hori izan nuen arrazoi nagusien, uste dut euskaraz irakurtzen hasteko garai batean, ikusi nuelako, nahiz eta eskolan sekulako literatura klasikoari buruz eta hitz egiten zigutenean, ez nion plazer gehiegirik aurkitzen hori, baina, deskubritu nuenean euskal literatura garaikidea, halako poza handia hartu nuen, eta iruditzen zait, edo hori gomendatzeko modukoa dela poz edo plazer hori lortzeko tresnak garatzea, ez?